berdin erabiltzen dugu hizkuntza hitz egiten dugunean eta idazten dugunean? Galdera hori erantzuten saiatuko zarete. Galdetegi bat erantzungo duzue. Ondoren, testu batean, hitz egiterakoan erabiltzen dugun hainbat tekniken adibideak azpimarratu beharko dituzue. Irakurtzen ari nintzen. Ez nintzen ari hitz egiten. Bueno, hitz egiten bai, baina irakurtzen. Ez dugu idazten eta berdin hitz egiten. Idazterakoan gauza batzuk ez dira onartzen, eta hitz egiterakoan bai. Adibidez, hitz egiten ari bazara eta esaldi bat ez baduzu ondo bukatzen, agian ez du zergaitik akatsa izan behar. Oso normala da, teknika bada. Irakurtzerakoan edo idazterakoan berriz, dena perfecto joan behar du. Horregatik, ikusiko ditugu normalean hitz egiterakoan erabiltzen ditugun teknika batzuk, gero idazterakoan normalean onartzen ez direnak. Horrekin batera beste ideia bat azpimarratu nahi genuen programazio honetan. Eta da, hitz egiteko kontua ez da bakarrik nik hitz egiteko daukadan maila edo hizkuntza maila, bada ere hitz egiterakoan pasatzen diren gauza pilo bat. Urduri jartzen naizela, edo ataskatu naizelako urduri jartzen naizela,